Honik azpimarratuko nituzke lehendakaria beak aipatu ditun bezala hiru sentimentu, hiru konzeptu, bata kezkarena, hain zuzen ere arazoak dauzkagulako, eta gizarte bizi bat izan da, arazoak barne, arazo guzti horiei aurre egiten jakin behar da. Eta horrek sortzen du kezka bat. Aldi berean, badaukagu eredu bat, ez gea orain jaioak, eta badauzkagu erakundeak eta badaukagu ere gizarte bizi bat. Eta nik uste hori azpimarratu beharra dagoela, zatik indarrean jarri behar dugu eredu hori gaur egun bizi dugun egoera politikoaren aurrean. Eta etorkizunari begira jakina arazoi aurre egiteko proposamenak aurkeztu behar dira eta erabakitasuna behar da. Hau da, arazo guzti horiek gainditzeko gai garela erakutsi. Gaur erabiltzen ditu bi kontzeptu, nik uste dut oso egokia direla, bata auzolan lanarena, hau da, erakundez aparte, instituzioez aparte badago gizarte bat, eta gizarte horrekin kontatu egin behar da, arazoei aurre egiteko eta behar bezala gainditzeko. Eta gero inkonformismo bat esaten du arazoa ditugu, baina ez gaude konforme, bere garaian, Lourdes Iriondok bere abestian zigoen bezala, mundu hobeago bat nahi dugulako, mundu garbiago bat, justiziaren inguruan eraikitako mundu bat nahi dugulako. Eta nik uste hori dela bilduma. Azkenean esaten duna da, eredu honek osagarria behar ditu, baina ez txantxetakoak. Ez da autogobernuaren aldeko apustua, ez da txantxetako apustu bat. Ez da gaur egun indarrean dagoena aipatzea edo falta dena betetzea, baizikan herri honek bere etorkizuna irabazteko behar duen gutxieneko hori bermatzea. Eta autogobernutaz hitz egiten dugunean da autogobernu osoa, betea, erabatekoa. Eta nik uste hor dagoela mezu honen azpimarra.